Zemo zaudete, gaur saiatuko gera egiten, modu digital batean, klimograma bat. Hasteko beharko dituzue datuak. Nezko bakizue ze hiritako edo ze lurraldeko klimograma egin berdezue, liburutan, interneten bilatutako datuak izan beharko dirateke, erresa dira aurkitzen, jartzen bali mezue klimograma eta hiri hori edo lurralde hori aurkitu ingoitu zuen, eta behin horiek izan da, Drive eskaintzen digun erramienta bat erabiliko dugu grafika egiteko. Ikusiko ez duenez, hasiera batean nahiko nahasia dirudi, baina pausoak ondo ematen baitugu, erreskungo da. Tira sartzen gera Driven, eta Driven hor eskerraldean, bagizue, erramienta ezberdina dituzue, berriari ematen badiozue, erabiliko dugu Googleko kalkulo horriak. Kalkulo horriak erramienta oso potenteak dira eta oso erabilgarriak. Normalean beldurra izaten diegu, pixkat zailagoak izaten dialako, baina ez izan beldurri. Modu berena alakoak erabiltzen hasteko da erabiltzen hastea. Txorrada bat emateko esaten dutena, baina hala da. Beldurripe, orduan, sartzen gea, berri bat irikiko igu, gutxa da ona, hemen ikusiko dituzue, kasilla pila bat erabili ditzakegunak datuak eta sartzeko. Gure kasuan, ze datu sartu behar ditugu? Bueno, pues alde batetik, temperatura, badakizue temperatura gradu zentigradoetan erabiliko degula, eta bestetik prezipitazioak, eta kasu honetan milimetrotan neurtzen ditugu. Goikaldean sartuko ditugu hilabeteak, kasu honetan inizialak sartuta nahikoa dugu. Egiten dugu, ez dudan gaizki egiten, zuek bestela ondo egiten. Ados? Eta hemen, urtarrileko temperatura barkatuta prezipitazioa. Eta horrela, hilabete bakoitzeko. Nik edozein datu sartuko ditut, kontuan izan da, negatiboak izan daitezkela. Temperatura urtarrilean zenbait lekutan batazbestekoa negatiboa da. Ez du zertan zerotik gora egon behar, incluso zero ere izan daiteke batazbesteko. Prezipitazioak zero logikaz izan daitezke, baina negatiboak ez. Ez nuke izango -20 milimetro prezipitazio. Kasu honetan, ere datuak asmatu egingo ditut. Zuek, esan bezala, sartu garrekoak. Ojo, koma bat sartu behar balimadet, programan edizio hontan, aldatzen junta denboran, puntua beharko luke eta ez koma, hau da, -lau.5. Koma jartzen balimadezue, ez da agertuko grafikan, ez du ondo irakurtzen. Irakurriko luke beste zerbait aldatuko bagenu, baina ez gera hortan sartuko. Beraz, -lau.5 edo 8,6 edo nahi zuen jarri ezakezu, zuen zaren abera. 0 ere noski sartu daiteke. Tira sartzen ditut datuak, utzia zuen segundo bat. Datuak sartzeko. Eta prezipitazioekin gauza bera egingo dugu. Ados, baditugu datuak horrela ikusita, zeu oso polita gelditzen, hau erresa da konpontzen. Klikatzen baezue, goian dagoen zutabe hortan, A, B, C, D, F dituzue eta eskubira mugitzen bali baezue, danak aukeratuz, erdian jarrita ikusi duzu ezta, esku hori bilakatzen da marra eta gezi bat, klikatzen badet eta mugitzen bali badet, txikitu egiten ditut zutabe guztiak, klik batekin, interesgarria. Aukeratzen bali ditut, garratutxo zeldak deitzen dira guzti hauek, eta hemen erdigunean kokatzeko eskatzen badiot, beste itxura hartzen hasten da. Goikoa, hilabeteak, markatu dezaket kolore batean. Adibidez, aukeratuko dugu
kolore pastel hori, oso ondo, hile dira nire gaurko abisuak, bai? Barkatu. Bale, temperatura, normalean temperatura klimograma batean, beti, kolore gorriarekin markatzen dugu. Ez jarri oso gorria, ze bestela ez dira zenbakiak ondo ikusiko. Eta prezipitazioak, ze kolore izango da, prezipitazioa urdinarekin. Bai? Beraz, hartzen dut urdin suabe bat ere bai, eta jadakat nolabaiteko gure taulatxoa. Normalean hau ere, grafikaren aldamenean agertzen da. Egin beharko bagenu txostentxo bat, logikoen izango litzate grafika eta hau. Ez da zertan hau beti jarri behar, baina, komenigarria da, zuek erabaki. Bale, guazen grafika egitea. Hontan gaude eta. Nola egiten dugu grafika pixka komplexu bat, alako erraminta baten bidez. Ikusiko ez zuen, politatera. Lehenengoa, puten gara mengoien dakazuen menu ontara, txertatu jartzen du, klikatzen detor, eta hemen grafikak, lehen deitzen ziren grafikak, oain diagramak deitzen diete. Gauza bera da, nahi, diagramari ematen diogu, eta ikusiko ez zuen, agertzen dela karratu bat, nun ez dago daturik, zoa indikan ez dugu daturik hautatu, bat zegoen aukera, aurretik aukeratzeko, baina ez liatzeko. Eta hemen erabakiko dugu, eskubian agertu da, diagrama editorea deitzen dena, desagertzen bada, ikusiko ez dela desagertzen karratu hau, eta nola bueltatzen gera, por cierto, handitu ezaket, txikitu ezaket, nola bueltatzen gera diagrama hori editatzera, bitu hemen 3 puntutxo. Driven 3 puntutxo ikusten dituzuen ere horietan, beti editatzeko aukera ematen dizu. Klikatzen duzue, eta hemen dakagu editatu diagrama lehengoa. Maten diogu eta eskubiko zutabe hori agertuko zidugu berriz ere. Bale? Venga, erraixa da. Aukeratuko dugu zutabe diagrama? Ez. Zenaztu egin behar ditugu bi diagrama. Klimogramak nahazten ditu zutabe diagrama, lerro diagramarekin. Bitu, kasualidadez, hemen deitzen diote diagrama kombinatu. Beraz, diagrama kombinatu aukeratzen dugu. Oraindik ez zaigu aterako ezer, daturik ez du programak. Bale, saltatu egingo dugu. Zeintzu dira gure datu barrutia. Mendakazue, datu barrutia. Klikatzen dugu hor, eta hemen bete dezakegu, edo hemen aukeratu dezakegu. Egingo dugu erresa. Zer egingo dugu aukeratu? Zelda guztiak. Hemendik honeaino. Ados? Fijatu ari gerala A bat, B bat, C bat. Jarraitzen dugu A, B, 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 C, B, A, iru, B, iru. Hau da, hautatu dugu eremu bat, A bat, M iru. A bat, M iru eremua. Idatzi genezaken hemen, baina xaguarekin ere egin dezake. Bueno, adosi ematen diegu eta tun, tatxan, hemen dakagu diagrama. Orain, honek ez du itxura honik. Itxura nahiko txarra du, egia esan, bai? Aldatu egin behar dugu. Zer aldatu behar dugu? Bueno, nola dagoen antolatuta, errenkadak eta zutabe antolakuntza, behitu. Bera jun naiz, konfigurazioaren barruan ez dira aldatu gabe, eta hemen trukatu errenkadak eta zutabeak. Klikatzen dut, eta onde. Honek ja beste itxura bat du. Oraindik ez dugu guztiz asmatu, baina itxura ezberdina hartzen hasia. Bueno, konfigurazio eremu hau listo dugu. Jungo era pertsonalizatu eremura. Hemen eskubian dakazuen pertsonalizatuan, klikatzen dugu eta ditugu gauza pila bat. Eta jungo era ordenean, bai? Goitik bera ez nahaztu. Lehenengo, diagraman estiloa. Bitu hemen, da tontakeri bat, baina askotan erabiltzen den sistema lerroa margotzeko da puntuz puntu, eta horrek, pixkat gogorra ematen du biztara, ematen badiogu leuna, jazta, aldatu dugu. Aldatuta dago. Nik beste zer ez nuke aldatuko, posible genuke maksimizatu horri ematen badiogu, aprobetxatzea eskemaren eremu guztia, baina nire esan horrela pixka pilatu agelitzen da, eta nola nahi ditugu gauza batzuk sartu ez nuke jarriko, baina hor dago. Nahi badet kolore atzeko kolore aldatu, gauza guzti horiek, inoiz erabili daiteken zerbait da, nik hasiera batean behintzat, nahiago ditut gauza sinpleak eta beraz atzekoa margotu gabe jarritu bat.
nahi bazue letra aldatu, nahi bazue... gauza arrarorik ere, nik ez nuke egin. Aukeratu nahi zuena eta kitxo. Jarraitzen dugu. Diagramen eta ardatzen pertsonalizazioa. Diagramaren izena finkatu esakegu. Diagramaren izena, kilimograma, eta nungoa den. Adibidez, bai? Zuek erabaki ondo, hemen ere, nahi bali mezue aldatu letra, kolorea, gauza guzti horiek. Ados, zuek erabaki zer nahi dezuen egin kaso hontan, nik horrela utziko dut ez naiz gehiago liatu. Ojo, ze hemen aukera gehiago ditugu. Diagramen azpititulua. Nik hemen adibidez ez nuke ezer jarriko orain, baino jarri genezake. Bai? Bla bla, eta agertuko litzateke hemen. Bai? Horrekin jokatu ezakezu. Nik oraingoz kendu egingo dut. Ardatz horizontalaren izena. Zein da ardatz horizontala? Hau badakizue. Horizontala, vertikala. Ardatz horizontala, ardatz vertikala. Ardatz horizontala. Bueno, pues izena jarri behar diogu. Zer da ardatz horizontala? Hilabeteak. Ados, hor dakagu. Zein izango litzateke ardatz vertikala? Hombre, pues hemen dakagu arazo bat. Aiba. Ze bi ardatz vertikal behar ditugu, ezta? Alde batetik, temperaturak markatuko dizkigunak, eta bestetik, prezipitazioa markatzen dizkigunak. Oraingoz dakagu bakarrik ardatz vertikala. Izenik gabe, beste zer gabe, ari da ezkerreko ardatz vertikalaz. Bai? Guk sortu beharko dugu eskubian beste bat. Vale? Ezkerreko ardatz vertikala zein da? Pues beti temperatura. Ados? Eta iagertu zaigu temperaturarena. Vale? Errexan. Falta zaigu diodan bezala eskubikoa. Oraingoz ezin dugu egin, aukerak beranduago datozelako. Beraz, oraingoz horrekin konformatuko gara. Goazen serieetara. Lehenengo egin dugu diagrama estiloa, diagramen eta ardatzen estiloa, seria. Bitu. Hemen agertzen zaizkigu serie horiek bat temperaturarena eta bestea prezipitazioarena. Eta lehenengo gauza aurkitzen duguna, lehen esan badugu temperaturak gorriz doazenak eta prezipitazioak urdinez, pues hemen aldatuta daukagula. Berak defektoz horrela jarri digulako. Beraz, guk nahi dugun bezala jarriko dugu. Aukeratzen dugu temperaturarena. Temperaturak normalean zutabetan markatzen ditugu? Ez, klimogrametan beti egiten dugu temperatura lerroka. Orain badegu lerroka. Kolorea, esan dugu, gorria. Beraz, hautatzen dugu gorria. Nahi degula lodiagoa egin? Saldatzen dugu hemen. Nahi degula eukitzea puntu batzuk nun markatzen dizkiguten nun dauden zea horiek. Nahi degula puntutxoak baino izatea triangeluak, nahi degula izatea hexagonoak. Bueno, lehen esan dudan bezala ez nintzateke erotuko. Badago zerbait interesgarria, batez ere ez baditut datu hauek jarriko, taula hau jarrito, dala datu etiketak jartzea. Horrela ja, agertzen zaizkit hor temperaturen datu. Vale? Orain arte, erreixa, ezta? Venga. Temperaturarekin egin balin badugu, hau, orain, prezipitazioekin egingo dugu. Lerroak nahi dugu? Ez, orain nahiko genukena, izango litzateke, zutabe. Bai? Egin genezak ere bai area bat, baina guk nahiago dugu oiko horrela erabiltzen direlako zutabea. Kolorea urdina, lehen komentatu dugu, kolorea urdina izan da. Bai? Eta ojo, hemen dakagu aukera, ez da lehen fijatu zeaten, temperatura egin dugunean, ez egoteko erreferentzia bezala ezkerreko ardatza, baizik eta eskuineko ardatza. Eta tatxan, hemen dakagu, por Dios, maravilla, eskubiko ardatza. Ados? Bai, badakit, hemen gauza arraroak ari gira ikusten, hemen dago 0, hemen dago 20, hemen dago 0, minusa bat, konponduko dugu. Ez da arazo bat, no problem. Vale, hemen gogoratu, nahiko bagenu, igual ja gehiagizko informazioa da, baina datu etiketak markatu itzakegu, eta ikusi ez du hemen prezipitazioak agertzen zeztu. Vale? Nik oraingoz errexago izateko, datu etiketak hemendik kenduko ditut, eta temperaturetatik ere datu etiketak kendu egingo ditut. Eta xolaz basaizue, hau ere, kendu egingo.
horrela finagoa gelditzen dela iruditzen zait, eta uste bisualki nahikoa dela analisi bat egin alizateko ondoren. Bale ja dugu ezkerreko zutabea, ja dugu eskuineko zutabea, baitugu hilabetea jarrita, baitugu zutabeak eta marra jarrita, bakoitza ondo ja honek itxura ona hartzen hasia du. Leyenda, leyenda, printzipioz, automatikoki atera zaiguna ondo dago, ez genuke ikutuko. Ardatz horizontala. Ardatz horizontala da hilabeteena, hor ez dugu ezer aldatu behar, ez gera nahazte. Ardatz vertikala, eta vertikala berriz diot, ezkerrekoa da, ze eskuinekoa da bereizten diguna. Beraz, guazen ardatz vertikalera. Hemen aldatu beharko genukena izango litzateke minimoa eta maksimoa. Zergatik? Pues datuen arabera, aurkitu degulako lehen esan nula, zeroa hemen dagola eta hemen prezipitazioetarako, eta bar. Doan hemen egingo deguna izango da, ikusita ze rango degun bi tauletan, minimoa -10, que ja aukeratu digu berak, eta maksima jarriko dugu 40koa. 40 zergatik? Pues bintza 80raino behar degulako prezipitazioa. Ados? Eta parekatzeko bi ardatzak. Bitu. 0, -10, 40. Ados? Jarrita bai hemen arazoak ditugu, zergatik, prezipitazioak -10en hasten direlako, eta -10koak hasiera esan dugu ezinezkoa dela. Ze gertatzen zaigu, aldatu behar degula beste ardatza, ardatz vertikala aldatu dugu, baina ezkerrekoa falta zaigu eskuineko aldatzea. Eta oso erresa da, ze hemen minimoan esan dugu beti bikoitza. Beraz, -20. Tatxan berriz ere. 0, 0, baditugu ondo kokatuak prezipitazioak, baditugu ondo kokatuak marra bidez, gorri horren bidez, temperaturak, eta hemen bai egin daiteke jada analisi bat. Beste aukera 1000 ditu programa honek. Nahi baizue salseatu, baina honekin ustet nahikoa degula. Aizue, gauza bat, astu egin zait hemen ardatz aldatzea. Aiba, eta gainera itxi egin dut hemen eskubiko hau. Nola zan, abai, hemen eskubia, editatu diagrama, pertsonalizatu, ardatz horizontala badet, vertikala badet, eskuineko ardatz vertikala hemen zen, baina netzen hemen ez, diagramen eta ardatzen, hemen, eskuineko ardatz vertikalaren izena, gogoratuko ez zuen lehen etzala agertzen ze serietan sartu dugu. Beraz, horreanoa, lehen temperatura balin bazen, oain, prezipitazioak dira, eta horrekin hemen agertuta amaitu dugu gure diagramatxoa. Nik hau kopiatu egin dezaket, aldatu egin dezaket, beste horri batera eraman, editatu, handitu, txikitu, nahi dudana. Bueno, espero gustoko izan bideotxoa, galdera balin baituzue, eta ni hor balin banago galdetu, eta bestela, edo zein irakeslei. Hala pues, animo, eta disfrutatu!